Kaixo, hurrengo ariketa egingo dugu. Edozein gauza egin baino lehen, bai diametroa eta bai hemen esaten digu maiztasuna frekuentzia, baina berez hau da abiadura angeluarra edo maiztasun angeluarra. Egingo duguna izango da bi hauek, magnitude hauek, nazioarteko sistemako unitatetara pasa. Hau da, diametroa metrotara eta maiztasun angeluarra edo abiadura angeluarra radian segundukotara. Beraz, zentimetro metrotara pasatzeko, bider metro, zati 100 zentimetro, horrela zentimetroak simplifikatzen dira, eta hemen 33 bira minutuko, zeren RPM dira horiek, bider hemen radian birako, simplifikatzen ditugu, orain daukagu radian minutuko, bider bat minutu zati 60 segundu, minutuak simplifikatzen dira, eta daukaguna da radian segunduko. Orain, kalkulatuko dugu lehenengo atalean eskatzen diguten abiadura. Vale? Horretarako lehendabizi egin behar duguna da higidura mota identifikatu. Orduan, kasu honetan, ikusten dugu dela diska bat giratzen ari dela, biratzen ari dela, beraz, higidura zirkular uniformea. Beraz, kasu honetan A atala egiteko, eskatzen digutena da abiadura lineala, eta badakigu abiadura lineala eta angeluarraren arteko erlazioa dela. Abiadura lineala berdin, abiadura angeluarra bider dagokion erradioa. Orduan, lehendabiziko gauza beraz, litzateke erradioa kalkulatzea. Hemen badakigu 0,3 metro diametro dela, ondorioz, erradioa izango da 0,15 metro. Dauzkagu bi euli, bat nolabait ertzean dagoena eta honi dagokion abiadura V bat litzateke. Orduan, aplikatzen dugu abiadura angeluarra konstantea dela, bider dagokion radioa, R bat. Orduan, kasu honetan, izango duguna izango da. Abiadura hau, 1,1 bider pi radian segunduko, bider 0,15 metro. Eta hori ateratzen da 0,518 metro segunduko. Hau da, ertzean dagoen euliaren abiadura. Hortik, 5 zentimetro barrurago dagoenarena, berdin aplikatzen dugu. 5 zentimetro barrurago dagoen euliaren abiadura litzateke 0,346 metro segunduko. Beraz, orain, ja A atala egina daukagu. Orain, azelerazioa kalkulatzeko. Hasiera batean, eta hala da, esan dugu higidura hau zirkular uniformea da. Hau da, azeleraziorik ez dagoela, baina hori esaten dugunean esan nahi dugu azelerazio angeluarra. Alfa. Alfa 0 litzateke. Baina, azelerazioa hitz egiten dugunean izan daiteke abiaduraren moduloa edo abiaduraren norabide eta norantza ala biak aldatzen direlako. Orduan, kasu honetan abiaduraren moduloa konstantea denez, puntu bakoitzean bere abiadura konstante da, hemen ikusi dugun bezala, V hau beti berdina izango da ertzean. Eta 5 zentimetro barrurago beti berdina izango da. Beraz, moduloa ez da aldatzen. Ondorioz, moduloa berdin konstante baldin bada, horrek esan nahi du azelerazio tangentziala 0 dela. Baina, abiaduraren norabide eta norantza aldatzen denez, momentu oro, daukagu olako zerbait. Orduan, norabide eta norantza aldatzen direnean, orduan daukaguna da azelerazio normala. Bere formula, gogoratzen baldin baduzu da, abiadura lineala berdi, zati erradioa. Edo beste modu batean adierazita hau erabiliz, litzateke omega karratu bider R.
Beraz, hemen sartzen dugu erradioa R bat, lehen esan dugun bezala, 0,15 metro, omega karratu, hemen begiratu unitateak importantea, radian berbi, zati segundu berbi, zeren guztia dago berbitua, bale? Bider erradioa dagokiona. Horrela lortzen duguna da azelerazio normala, izango dela, 1,8 metro segundu karratuko. Azelerazio normala azpi bat esan dezagun, ertzean dagoen euliarena edo puntuarena. Horrela, B atala egina izango genuke. C atalean, eskatzen digutena da, zenbatekoa den periodoa eta maiztasuna. Badakigu, abiadura angeluarraren eta periodoaren arteko erlazioa dela, bi pi zatite. Hemendik, T bakantzen dugu eta ordezkatzen dugu. Orduan, bi pi dira radian, kontuz unitatekin beti. Bi pi dira radian, hemen, eta abiadura angeluarra, hemen lehen kalkulatu duguna, 1,1 bider pi radian segunduko. Radianak simplifikatzen dira, segunduak gora doaz, eta emaitza da 1,8 segundu, hori da periodoa. Maiztasuna kalkulatzeko, badakigu maiztasuna eta periodoa alderantzizkoak direla, orduan maiztasuna izango da 1 zatite, eta horrela maiztasuna 0,5 hertz. D atalean eskatzen digute zenbat bira, emango dituen 4,5 minututan. Horretarako, gauzak errezago egitearren, hartuko genuke hasieran eman diguten datua dela abiadura angeluarra, baina RPM-etan, bale? 33 bira minutuko, eta orain honi aplikatzen diogu dagokion denbora, bider 4,5 minutu. Minutua simplifikatzen dira, eta horrela daukagu 158,5 bira ematen dituela 4,5 minututan. E atalean eskatzen digute ertzeko puntuak ze distantzia egingo duen denbora honetan. Hau da, delta S, ertzekoa nolabait azpi bat jarriko diot, berdin V bat bere abiadura lineala bider denbora tartea. Kontuz denbora tarte hau minututan dagoela eta pasa beharko degula segundutara. Abiadura bat kalkulatu deguna leno eta hemen denbora tartea 4,5 minutu esan dudan bezala segundutara pasa. Orduan, bihurtze faktorea aplikatzen diogu, biderkaketa eginez, ateratzen zaigu, egindako distantzia izango da 140 metro. Bueno, ariketa hau da ariketa tipikoa, egidura zirkular uniformararen adibide tipikoa, eta espero dut dana ulertu izatea. Ez bada ulertzen, edo zalantzaren bat baldin badaukazue, mesedez idatzi da zuebean eta zeiatuko naiz erantzuten. Eta bueno, badakizue fisika erreza da. Beste bat arte.